edo novela honetan landu nahi izan dudana, gehiena izan da pertsonaiak eurak. Bilbao pertsonaiak ez zeuden. Ez zeuden oso landuak. Soilik, halako pintura edo margo harin batzuekin azaltzen ziren. Eta hemen ez, hemen nahi izan dut aukeratu 3 pertsonaia nagusi, eta 3 pertsonaia nagusi horien arabera mugitzen da novela osoa. Horiek dira Robert, Muxe idazlea, Hermann Thierry idazlea, eta Vic of the Beck emakumea, ez? Gainera, polita da 3 arteko harremana. Nolakoa den harremana gerra horretik, eta nolakoa den gerra iristen denean eta gero, ez? Nolakoa den harremana gaztaroan, eta nolakoa den harremana, edo harreman falta, helduaroan. Nola aldatzen den bizitza, ez? Nobelak oso 2 alde garbi ditu, gaztaroko egunak oso arkitsuak, oso luminosoak dira, ematen du bizitza oso erraza da, ez? Eta beste alde batetik, helduaro egizten denean, dena oso astun bilakatzen da, askoz zailagoa bilakatzen da.